Egiteko, guazementxe, aldugu Podemoseko komunikazio idazkaria Andeka Larrea, daukagu Andeka, kaixo egunon. Kaixo egunon. Zeran? Ondo. Saltza maltzaik ez da falta, eh? Ez, que ba. Bueno, azteko bentzat, Madrilera goaz, Kataloniako buruzagi independentisten epaiketea gaur bertan hasiko da, zeudek zer etxi daukazu epaiketa honetaz? Bueno, guzperu egia zen da, absoluzioa, zeuk, aziratik esan du, bai, gehiagizko, alde batetik gehiagizko neurriak, egon direla, kartzelan egotea, behin-behiniko kartzela bueno, pues oso larria da, mantentzea, eta gero, bai, sedizioa delituak oso larria dira, sedizioa eta matzina da, eta argi daukago, biolintzarik etzen egon, eta espero duguna da, delitu hori dagokienez da, absoluzioa, eta epaiketa berme guztiekin garatzea. Eta berme guzti horrek bermatuta da osoa esango esan duke? Garantia bueno, badagozala? Espero dugu baietz, baina prozesu osoan eta ditu batzuk esaten dute ez bakarrik geuk, bueno, pues oso egoera ezberdinak egon dira, oso kafkianoa izan da, eta jurista batzuk esaten dute, bueno, pues berme guztiak ez direla egon. Eta bestaldetik esan behar dugu, bai, politikan arazo politikoak hitz egiten konpondu egin behar dira elkarrizketaren bidez. Eta hemen daukagu da hasieratik da arazo politiko bat Katalunian, edo erlazioa da, nola konpondu du, nola bideratu Katalunian dagoen, bai, proposamen hori, ba, independentzia alde batetik eta estatuarekin harremana, bai, jarrera politika desberdinak eta proposamen politiko desberdinak egonda egin behar dena hasieratik elkarrizketa zen. Rajoyren gobernuaren erantzun bakarran izan zen alde batetik represioa, guztiok gogoratzen ditu irudiak referendum egunean, eta bigarren erantzun zen judizializazioa eta politika aldi berean ez dira bateragarriak. Orduan guk politika azpimarratzen dugu, elkarrizketa, eta bentsatzen dugu, bueno, pues orain epaiketa honetan, bueno, pues egotea berme horiek eta, bueno, kanpotik joandako behatzaile batzuk egongo dira ziurtatzeko, eta espero dugu berme guztiak, bai, bueno, egotea. Kataloniako egoera bideratzeko berba egitea aldarrikatzen duzue. Momentuz behintzaten botan dau, berba egite hori blokeatzen dauena autodeterminazioaren gaia bala, ezta? Horretaz, berba egin behar dan edo ez dan egin behar. Egin lehiteke olako alkarrizketa baten autodeterminazioa zerba? Claro, baina berba egiteko edo elkarrizketa bat edo mai batean planteatzea proposamen guztiak bat izan daiteke autodeterminazioa eta independentzia, baina jakin nahiko nuke zein den adibidez gobernuaren proposamena. Gauza da elkarrizketa, dei bezala ez dago gaizki, baina gero zehaztu egin behar da, hau da, zeinek diren proposamenak, nola konpondu aldugun arazo politiko hau, hai? Eta proposamen guztiak mai gainean jarrita, hortik azteko, bai, konponbide bat, bai, eta mankomunean ipintzeko edo ipinita proposamen desberdinak, hai? Nola topatu, erraz ez da, bai, baina nola topatu gehienontzat konponbide on bat. Eta zentzurretan, bueno, autodeterminazio edo independentistek defendatu aldute euren bide horrixa, eta independentzia da, baina bestaldetik beste proiektu, beste horretuak egun daitezke, federalismoa, konfederalismoa, beste harreman bat estatuarekin, baina horretarako proiektuak argiak izan behar dira, eta negoziazio bat egon behar da. Baina horrek ez du esan nahi, bai, zaku berean sartzea, adibidez, aurrekontuak negoziatzerakoan, hai, arazo hori, zen ikuste hori alderdi independentistek pentsatu beharko lukete ondo, bai, ze bixar daukagu, bueno, pues beste egun klabe bat, pasatuko dira aurrekontuak kongresutik, eta bueno, aurrekontu horiek, bakizu, guk asko lan egin du, bai, Unidos Podemosek lan asko egin dau, eta alderdi independentistek pentsatu beharko dute onak diren,
bai, Kataluniarentzat ala ez. Eta guk uste dugu onak dira, bai, Kataluniako herritarrentzat, baita Euskadiko herritarrentzat. Eta orduan ez nahastu desberdinak diren bi eztabaida. Kausa bat da arazo politiko Katalunian dagoen arazo politikoa konpontzea, bideratzea, bai, elkarrizketaren bidez, eta beste gauza bat dira aurrekontuak, bai, bi gauza oso desberdinak dira, naiz eta orain, bueno, pues lotuta agertu. Alkarrizketa aipatu duzunez, eta horrek emon dau zer esana gainera, errelatoriaren kontuak emon dau zer esana, eta bueno, horren arita gainera, domeka manifestazioa begi izan Madrilen, errelatoriaren kontua izan bizitzan duzu edo ikusi duzu zeuek? Bueno, errelatoriaren figura ondo ikusten du eta ondo ikusi gendun. Ezain ondo gertatu zena ze gobernuak agertu zen eta egin zuen proposamen hori behionez ikusi gendun, baina aldi berean, bueno, pues Kataluniako kasunetan PDKatek PDKaten bertzinoa desberdina zen oso hau da zeinek izango lirateken errelatore baten kompetentziak. Eta orduan, bueno, pues esan behar da hori gobernuaren akatz izan zen, ezta? Bueno, halako figura aurrera ateratzeko, bueno, lehendik adostu egin behar duzu, bai, bestearekin edo besteekin zeinek izango diren erlatore baten funtzioak, zereginak eta bar. Orduan, guk elkarrizketa bideratzeko, bueno, pues figura hori begionez ikusten dugu, hori edo beste bat, baina argi dago alderdiek hitz egin behar dutela eta ez dago beste biderik, ze PP-ren erantzun bakarra beti izan zen ezetza, judizializazioa eta errepresioa, eta emaitzak handaude, ez dago emaitzarik, ez dago emaitza politikorik, eta Katalunian gertatzen dena oraindik, bueno, pues konpontzeke dago arazo hori, eta ez dago Kataluniakoa, baizik eta, bueno, estatuko egiturari dagokionez badagaraia, bai, horren inguruan eztabaida lasaia, gardena, bai, izateko. Eta errelatoriaren figura horren arira, Madrilen egin zen konzentrazioaz, ze balorazio egiten duzu, Bueno, alde batetik esan behar dugu, bai, manifestazioko eskubidea, bai, librea da, bai, eta zentzunetan ez daukagu ezer esaterik. Baina, bai, beste gauza bat da gorrotuaren diskurtzoa, edo elkarbizitza makurtzeko batzuek erabiltzen dituzten adierazpenak eta mezuak eta zabaltzen dituzte mezuak. Horrek kezkatzen gaitu, bai? Domekan egon zen manifestaldia, bai? Balorazioa. Guk esaten du, bueno, pues batzuk erabili nahi dute edo erabiltzen dute Katalunian gertatzen dena edo Kataluniak arazo politikoa, herritarren beharrak, herritarren nahia, herritarren proiektuei buruz ez hitz egiteko edo bere ustelkeren kasuak estaltzeko. Hau da, ikusten dugu eskuman, batez be, bueno, orain hiru eskuma homen daude, estatuan, baina ezintasun bat. Eta nola, bai PP, bai Ciudadanosek, erabiltzen dute populismo arriskutsu bat. Eta mezuak simplifikatzen dira, eta Katalunia erabiltzen dute, bai, estatuan, bueno, pues, mediatizatzeko edo estatuko politikan, bai, eragina izateko. Domekan egon zen manifestaldian, ikustet, bueno, pues, zen manifestaldi ez zerraldoia, ziegia, bai, baina, bueno, diskretoa izan zela esango nuke. Aurre kontuetara bueltauta, bihar osoko zuzenketen botazioa esango da, zaur ikuspen, hau da, badago denporarik ondino, aurrekontuak aurrera atzerateko, ala gatz ikusten duzu? Bueno, Unidos Podemosek ekin du lana hasieratik aurrekontuak aurrera atzeratzeko, ze daukagun akordio bat gobernuarekin. Ez dira gure aurrekontuak, baina, bueno, ikusten ditugu neurri onak, bai, proiektuetan. Orduan, azken minutura arte, gure partetik konpromiso bat daukagu aurrekontuak aurrera ateratzeko eta gauza bera eskatzen diogu gobernuari azken minutura arte, bai, egiteko
dana, bai, ezin da aurreratu, bai, biharko zenarioa, ez dakigu zer gertatuko den, baina esan bezala, nik uste alderdi guztiak, bai, zentsura mozioa babestu zuten alderdiek, gehiengo horrek, bai, pentsatu beharko luke ondo, bai, zer gertatuko litzateke aurrekonturik gabe. Guk uste dugu aurrekontuak onak dira, bai, Euskadirentzat, Kataluniarentzat eta estatu osoarentzat, eta egingo dugu azken esfortzua eta espero du gobernuak egitea, eta bueno, pues egungo gara adi eta bixar, bueno, pues ez badira edo emendakinak aurrera ateratzen badira, ikusiko dugu zein den panorama. Bestaldetik gu prest gaude eta bueno, pues hauteskundeak egongo balira, bueno, pues jungo gara hauteskundetara, ez daukagu inolako beldurrik, eta gure bueno, hautagaia ja dauzkagu prest, eta bueno, ez da edo ez litzateke panorama onena, baina hala balitz, pues prest gaude. Katalunia gaza alkarrizetea etenda dagoan ez dagoeneko, lehengo batean gobernuak hori erabaki hori hartu dan eta ez da moten erresa eurak aldeko botua emotea aurrekontu da, ez? Bueno, pues haiek erabaki behar dute eta esan bezala, bueno, pues pentsatu ondo, ze euren erabakiak pixo handia izango du etorkizunean, eta uste du, bueno, gobernuak duen indarra murriztua da, eta zentorretak gu sozioak gara, eta aurrera atera nahi du, ez bakarrik aurrekontuak, baizik eta, bueno, politika progresista bat estatuan, eta horretarako, bai Kataluniako alderdiak, bai beste alderdi batzuk, beharrezkoak dira. Pentsa esaten orduan ondo, bai, ze erabaki hartu, eta zer izan daiteken etorkizunean, egon daiteken, edo urrengo gobernuan, ze eskumako edo tridente hori egongo balitz gobernuan, bueno, pues gauzak printzipioz ez dira batere onak izango. Hauteskundeko data batek behurtzen dau, aprilaren 14an esan lekezela presidentea aukeratzeko hauteskundeak, globo sonda bat da, sinisten dozue, presiño bidea da, zer da hau? Bueno, esan leke presiñoa egiteko iragarki bat, bai, baina bizarraten ikuste aste honetan argituko da dana. Guk espero du eta saiatu gea benetan, bai, aurrekontuak aurrera ateratzen eta hauteskundeak aurreratzen badira, bueno, pues prese egongo gara, ez daki guretzat onena eta ez da du ikusten oso egokiak izango denik, baina da gobernuaren kasunetan presidentearen eskumena kompetentzia eta berak erabaki behar du zer egin. Aurrekontuak onartu ezean hauteskundeak derrigorrean etorriko litzatekez, ala badauka modua Pedro Sánchezek gobernuari eusteko aurrekontuak luzatuta. Bai, badakoak aukera hori aurrekonturik gabe gobernatzea adibidez, bueno, pues dekretuen bidez, bai? Baina bueno, horrek esan nahi du, bueno, gobernu ahul baten aurrean egongo ginateken eta hori ez da gomendagarria. Baina nola nahi ere, esan bezala, Sánchezen erabakia izango da, berak jakingo du. Asko, bai, pentsatu behar du horretan, eta egoera testuinguru politiko, bai, ikuspegi globalean ikusita zerregin, eta, bueno, pues gu adi egongo gara, eta hauteskundeak horretzen badia, prest, juteko prest. Hauteskundeak egin ezkero, eskumea gobernura llegetako aukera handia dago? Ikusteke dago, nik uste, bueno, bi aukera desberdinak eta argi dago, bai, bi bloketan orain dagoela zatituta estatuan politika, bai, eskumako blokea eta eskerreko blokea. Bueno, ikusteke dago adibidez, boxen fenomenoa noraino heltzen den, bai, eta hauteskundeak egongo balira, bueno, pues zeinek izango lirateken emaitzak, baina badakigu eskumak Andaluzian egin duten bezala, bai, lortuko balu hori, gehiengo hori, gobernu bat osatuko lukete inolako lotzari gabe, eta nik uste horrela esan behar da, ze bai PP, bai Ciudadanosek, alde batetik, batez ere Ciudadanosek esaten dau, bueno, pues boxekin daukaten desberdintasun asko eta, bueno, ez dutela harreman zuzena nahi, baina Andaluzian gobernatzen dute, eta alabalitze egoera estatuan, guziur gaude gobernu osatu
hartuko lukete inolako arazorik gabe. Eta hori kezkagarria litzateke, elkarbizitzaren kontra dijoan edo egiten dituzten alderdi batek, kasu honetan Boxek, ez da bat ere demokratikoki, ez da bat ere sanoa eta ez da bat ere onargarria, eta uste, beste eskumako alderdiek bai ardura asko daukate hori gertatuko balitz eta gobernu horrek osatuko balu. Madrilen gabizan ez, Podemosek bertan ez da begurariko honen abizik gaur egun behintzat, ze balorazio egiten duzu horretaz, eta uste duzu hemen eragina eukilekela hango gerta eronek? Bueno, esan dugu hasieratik espero dugu ez guk okatzen dugu, gertatutakoa Madrilgo erkidegoan, bai, eta egon diren egia zan da, bai, arazoak, bai, sortu zuen Iñigo Errejonek sortu zuen plataforma bat, eta, hortik eztabaida eta dimisio batzuk. Baina guk kokatzen dugu beti arazoa han Madrilen, bai, eta argi dauk hemen daukagun proiektua, edo proiektua kudeatzeko beste estilo, beste modu, bai, daukagula, eta azken urtean lortutako, bai, kontzentzua aurrera ateratzeko adibidez gure barne prozesuak, gure primarioak, beti lasaitasunez, eta, eta batasunez, azpimarratzen dugu, zera geure eredua. Eta Madrilgo kontuak, guk espero dugu, bai, hankonpontzea, eskerreko espazioan, edo aldaketa espazioak izan behar du hautagaitza bat, posiblea balitz, postasunez ikusiko genuke, baina gure esparru propioa da Euskadi, orain urrengo hauteskundetan daukagu ipinita gure esfortzu, esperantza eta indar guztiak udal eta foru hauteskundetan, eta gure proiektua, programak, hautagaiak hasia gara aurkezten, eta hori da gure fokua. Tira, dagoeneko preste, dagoeneko hauteskundei aurre egiteko, baina aurretik bagoaz eguen erabe, eta bertan aurrekontuen laguntza legearen botazioa egingo da. Eta zuek, lege bi ahalbidatuko dituzue abstentzioaren bidez, RGI-aren igoerea eta funtzionarioen soldaten igoerea, eta beste bat oztopatuko dazue, kontrako botoa emango dazue, itunpeko ikastetxeen edo hezkuntzaren kontzertazioari dagokionean. Zergatik erabaki batzuk, bestea... Alde batetik abstentzioak, ezta? Azteko esan behar da Eusko Jaurlaritzaren kudeaketa ez da bat ere ona izan, ze aurkeztu zuen lege proposamen deituriko omnibus, ezta, eta dana zaku berean zartuta, eta eta berehala etorri zen beste porrot bat. Gogora ezagun, bai, aurrekontuak zituzten aurrera atera lortu, gero etorri zen lege proposamen omnibus hau, eta azkenean gobernuaren disposizioa elkarrizketarako ez da egon, esan da. Baina orain, hiru lege proposamen horien aurrean, guk bi abstentzioa eta ezetz, ezta. Funtzionarien soldataren inguruan hasieratik esan genuen eta aurkeztu genuen gure lege proposamena legebiltzarrean, ados gaudela. Eta abstentzioa azaltzen da, antzartzen da ere goi karguak, bai, sailburuak, lehendakariaren soldatak, eta guk aurrekontu guztietan eta ekimen desberdinen bitartez eskatu dugu, bai, murrizketa bat 15%. Eta aprobetsatu dut azaltzeko, ze pasaren astean, Urkullu lehendakariak izan zuen gure legebiltzarkideen soldatei buruz zuzena ez den gauza bat, ezta? Ze gure legebiltzarkideak murriztuta daukate konpromiso etiko batengatik euren soldata. Eta, azaldu egin behar da, gehienez jota, bai, SMI bideriru da legebiltzarkideen kargo publiko guztien soldata. Orduan, abstentzioa zentzurretan, funtzionarioen igoraren alde gaude, baina goi karguak antzartzen dira, sailburuak, lehendakariak, eta ez gaude ados, bai. Diru sarrera bermatzeko errentaren kasuan, abstentzioa zergatik beste lege proposamena daukagu aurkeztuta, eta han, eta espero dugu, bai, legebiltzarretik, osoko bilkuratik pasatzea, han eskatzen dugu azken urteetan izandako murrizketak, bai, kentzea, segitzi gora bera, 15% igotzea proposatzen dugu, baina orain, igoera horien alde, egoera hori ez oztopatzeko,
abstentzioa emango dugu. Eta hirugarrena da ezetza, ze guk hemen daukagu, bueno, gure eredua hezkuntzan da hezkuntza publikoa. Baina azaldu egin behar da zergatik ezetza edo gure botua, bai? Ze uste dugulako Jaularitzak ez duela gehiago ordaindu behar, bai, itunpeko ikastetzetan, baina aldi berean, bai, langileen errebindikazioekin bat gatoz, eta esan dugu, eta da, kasu honetan, patronalen kontu bat, eta haien artean konpondu egin behar duten, ikastolekin gertatu zen bezala, lortu zuten konponbide bat, eta esaten duguna, hau, bai, errebindikazio hori zilegia dira, 10 urte daramatzate konbeniorik gabe, soldatak izoztuta, eta esan diegu, eta gure elkartasuna behin baino gehiagotan adierazi diegu, baina patronalak hartu egin behar du hori eta konpondu egin behar du eta euren baliabideak erabiliz, bai, lan arazo hau konpondu eta zentzurretan horrexegatik gure ezetza. Ba, honen beste denpoia amaitu jaku, Andeka Larrea, eskerrik asko ona xe etortea betik eta azalpen guzti honek emote betik urrengo arte. Zuei, aio.